baina ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean, puntu bati begira galtzen dugu ingurua. Ritxi, abizena zein duzu? Bueno, Ricardo. Abizena? Abizena, Atzena. Atzena, Ricardo, Atzena, Ritxi, guretzat Ritxi. Bai, Aspaldi hemen ezagutu zintudan, Bai. elkarrizketa batean gainera, eta Bai. kamera hauekin, Amerika Telebistan. Bai, Baina, bueno, hemen errotxapean, ez da? Bai, han aritu ginen. Baina gaur pixka bat gehiago ezagutu nahi zaitut, orduan gainera ere galdetu nizun, Sardinian jaiotakoa zarazu, eta Nafarroan bizi dena. Bai, hemen, iritsi nintzen hemen 2015an. 15an. Eta, bueno, nik bizi nintzen nire bizitza osoan, Sardinian eta Italian, iparraldean, ikasi nuen han. Eta, ezagutu nuen Erasmusko jendea hemengoak ziren, Bai. Eta hasi nintzen hori bidaiatzen, pixka bat hemen, eta ezagutu nuen Euskal Herria. Herria. Mundu ezagutzen? Bai, hori da. Eta ezagutu nuen Euskal Herria, eta justu karrera bukatu ondoan, karrera bukatu nuen martxoaren 25ean, bai? Eta apirilaren 2an ja hemen nengoen. 7 eguneko epean? Bai. Eta orduzkero hemen zaude? Bai. Eta nola hartzen dute zure etxean hori? Ze oso gazte zinen, Bueno... Orain gaztea baldin bazara. Gero eta gutxiago. Ondo, nire gurasoek badakite... horrela nahi... Bai, hori. Bagenekien egunen batean. Bai, eta gainera argi neukan, kanpoan bizi nahi nuen, esperientzia ezberdin bat egiteko, eta gero, argi nuen ere ona etorri nahi nuen. Erasmusean ezagutu zenuen, Euskal Herria esaten duzu. Bai, egin nuen Bartzelonan, eta egin nuen Erasmus Bartzelonan, eta bizi nintzen hemengo jenderek, Iruñeko neska batekin, eta Oiartzungo batekin, eta Zarauzko batekin. Eta horrexegatik hasi nintzen hori. Claro, euskaltzaletasuna hor sortu zitzaizun. Bai, hemengo kultura ezagutzen, eta... Hemengo musikarekin, seguro, lehenengo. Bai, musikarekin, janariarekin, kultura... Esan duzu, Oiartzun, Iruña eta Zarautz. Beraien artean, euskaraz egiten zuten, edo ez? Bai. Eta orduan ezagutu zenuen euskara hizkuntza bezala, edo ez? Bai, ezagutu nuenan, eta Padoan ere, ikasi nuen hirian, hasi nintzen zer entzuten, lehenik eta behin ezagutzen. Nik banekien bazegoen hizkuntza bat, baina ez nuen ezagutzen. Eta hasi nintzen hitz batzuekin, eta gero etorri nintzenean hemen, hasi nintzen AEKaen, eta hola, eta ikasi nuen. Osea, 7 eguneko epe horretan, hemen, apirilak 2 horretan hemen zaude, eta esatu duzu, orain Nafarroan nago, lortu dut nik nahi dudana, bai. Hasi nintzen, gainera, 2015an, iraian, justu apirilan etorri nintzen, eta iraian hasi nintzen AEKaen. Bai, izugarri, izan da esperientzia oso polita, ez dakit nola esatea, polita. Euskara ikasi baino gehiago egin duzula AEKan. Bai. Egia da, azkenean, normalean, AEKaen joaten baldin bazara, lan egiten duzu ere, eta orduan, 8 ordu ondoan, zuk ez duzu gogorik asko, ikasteko tabla batekin, eta orduan, AEKako metodoa ere oso erosoa da, eta erreza, eramangarria. Eta orduan hori, hasi nintzen hitz egiten, lehenengo mailan, egin nuen 3 urte. Hasi nintzen lehenengo mailan, eta gero, 2. urtean sartu dien duten B2an edo. Ja 2. urtean, ikasle azkarra. Ordutegiagatik, eta hola, baina hasieran zen pixkat komplikatuta, egia esan. Baina gero rapa benuen erritmoa, eta gero hurrengo urtean hasi nintzen ze batean, eta gero Hirugarrenean ze batean ere bai? Bai, hainuen bukatu, Orduan baina etzen ordutegi kontua bakarrik, azkarra zeinen. Azkarra, ez dakit. Gustatzen zait, zitzaidan, gustatzen zaidako, eta hori, gero enuen bukatu, baina orain praktikatzen dut kalean. Zuk orduan
zure bizitzan euskarak toki bat badu. Naiz eta ikasten jarraitzen ez duzun? Bai, toki bat da, bai. Osa, egunerokotasunan, bai. Osa, lagun askorekin hitz egiten dut euskaraz bakarrik, edo aldatu genuen hizkuntzaren, osa, harremanaren hizkuntza. Eta hori, bai, toki... Badut gauza gehiago kontatzeko, jarriko gara, igual... Bai? Bai. Venga. Aztutako ateak asaltzen hasten dira, euren bilagoa zenean. Ausardiaren negoak astindu zegan, haizeak lastantzen... Ritxi, oraintxe bertan esan diazu, lagunekin hizkuntza aldaketa bat egin behar izan zenuela, edo egin zenuela. Suposatzen dut denekin ez duzula egin, baina... Denekin ez, baina jende askorekin, bai. Hasieran gazteleraz harremantzen zinen. Bai, noski, euskaraz, enekielako, hasi ginen bai ala bai gazteleraz, eta gero ja urtearekin, noski, hasieran zaila zen, orain ere batzutan, baina, aldatu genuen, erabaki genuen harremanen hizkuntza aldatzeko. Esan dugu, oraindik aurrera, beti euskaraz. Hasi ginen, agian WhatsApp bidez eta hola, idazten, erresagoa dela eta ez duzu... Pentsatzeko denbora daukazu. Bai, zuzendu dezakezu eta... da. Eta gero hasi ginen hitz egiten eta orain, bai, adibidez ahozko jendearekin eta hola, haien artean beti egiten dute euskaraz. Zer sentitzen zenuen zuk zuregatik gazteleraz egin behar zutenean? Bueno, ez zuten gaztelera egiten, kriston amurrua ematen nion hori ez, nik ezin nuelako, eta nik nahi nuen hitz egiten. Hasieran, noski, ulertzen duen zerbait, baina ezin nuen hitz egiten. Zuk nahi zenun guztia etzen ahotik ateratzen. Bai, guztia, harrapatzen bizkizu hitz batzuk. Eta gero ja, haiekin, itxantzetan, gaztelera hitz egiten zuten, baina, hori, amorrua eman nio nolako, eman zidan nolako sensazioa, ez da, nik ezin dut. Eta horrexegatik, ikasten eta hola, hasi ginen hizkuntza normalizatzen, eta, akats pilo egiten ditut, baina lasai, hitz egin dezaket. Claro. Zuk esan duzu, hizkuntza normalizatzen. Normalizazio batean, ohitura aldaketa hauek oso garrantzitsuak dira. Bai, eta oso zaila. Normalean, ezagutzen baldin bagara gazteleraz, adibidez, nik uste dut zaila dela aldatzea, baina hala ere, posiblea dela, nik egin nuen, egiten dut jende askorekin, eta poz-pozik bizi gara, ez da deus gertatzen, aldatzen dugu hizkuntza eta, zer bazait okurritzen euskaraz, botatzen dut gazteleraz, eta listo. Badaude beste saiakera batzuk, Euskaraldia ekimenarekin adibidez, aurreko denboraldian egintzena zen, aho bizi belarri presten figura horiekin, ez? Zuk egiazu euskaraz eta nik gazteleraz erantzun diezazuk eta adibidez. Baina oso erlazio arraroak, ez da? Bai, arraroa da, baina badago jende askok jendeak behar du zehose hasteko, ez dakit, en plan de, venga, tio, lasai, hitz egiten, bota. Eta nik uste dut, Euskaraldia oso ona zen zentzu hontan, ez da? Esaten dizut, bai, ona da alde horretatik, baina Euskaldunen lekutik badugu joera, badaukagulako joera, gazteleraz erantzuten dit, badakit ulertzen didala, gazteleraz erantzuten dit, baina bada momentu bat, gazteleraz hitz egiten dio dela, ez? Bai, ze normalean... Hori aldaketa hori egin beharra dugu. Bai, egin beharra dugu, normala da azkenean, hitz egiten baldin badizut euskeraz, eta zuk erantzun duzu beti gazteleraz, azkenean ni ere enago erosoa. Kutsatu egiten da, eta? Azkenean, nik uste dut bere, bai gure parte, Euskaldunon parte, ez da erdaldunak, no da? Euskaldunak ez diren guztiak erdaldunak, ez da? Berdin da... Haiek ere, hasi behar dute... Gazteleraz aritzen direnak diozuzuk. Nik uste dut merezi duela esfortzuak. Euskarak merezi du ere, bai. Bai, hombre, joder. Euskara
hizkuntza gutxitu bada, eta zuk horren inguruan asko dakizu, sardoa delako zure hizkuntza esan dezagun edo? Bai, nik uste dut, hemen ere euskara minorizatuta dagoela, bai, baina sardoz edo beste hizkuntzaz askoz gehiago. Bai. Bai, nik adibidez hitz egiten dut, nire familiak hitz egiten duelako, baina ez dugu aukerarik sardoz ikasteko. Edo zuk bakarrik liburu batzuekin, baina ez dago, ez da eskola bat, ez da, estatuaren eskola, ez da ere, orduan, eta gainera ez dela existitzen aekako zerbait sardoz. Eta orduan... Nik ikasi nahiko banu, zure etxera joan marko nintzateke? Sorte hon. Bai. Ez dago beste aukerarik, ez? Ez dago. Eta oso tristea da, eta gainera galtzen ari da gero eta gehiago nire kuadrillako guztiak ez dute hitz egiten. Agian ulertzen dute zeo zer, baina ez dute hitz egiten. Eta gertatzen da adibidez nire baten badi maiz haien etxera, bere gurasoekin bai hitz egiten dugu sardoz, eta nire lagunekin ez. Ja. Baina haien gurasoek ere igual ez dutelako jarraipena eman, gertatu zen hemen bezala, la generación perdida edo holako zerbait. Hasi ginen dana sardoz txarra italieraz ona, eta geratu zen holako jarrera edo holako pentsamendu jendean artean eta Sardina osoan, Sardina osoan gutxi gora bera, eta ez du jarraitzen sardok. Geratzen da hori mitiko hemen bezala, gertatzen da hemen ere, ez dakit, konteksto extraurbanotan edo hola, bizitzen da gero eta, bizitzen da gehiago, agian Iruñean baino edo hirietan baino. Eta han ere, justu Sardinaren barruan, bai, jende gehiago hitz egiten du, agian hirietan gutxiago. Agian ez, gutxiago. Eta hemen, hemen euskara batua daukagu, eta adibidez guk hezkuntza euskaraz jaso dezakegu, normalizazio horren prozesuan beharrezkoa dugulako ere bai, hizkuntza batek beharrezkoa du horrelako sistema bat. Nik ez dut ulertzen, holak hainbesteko erresistentzia batuarekin, azkenean, gertatzen da gauza bera hizkuntza guztiarekin. Gaztelera ez da berdina hemen edo Kadizen, edo Galizian, ezta? Baina hala ere mundu guztiak idazten du, bai. Hori beharrezkoa da. Eta beharrezkoa eta gainera batua edo estandar batekin nola egiten duzu? Eskoletan edo edo zein administrazioan zerbait egiteko, beharrezkoa. Beharrezkoa normalizatzeko. Gero, jendeak hitz egiten dugu, bakoitzak bere modua dauka, ez da? Bai. Baina estandar bat beharrezkoa da. Bai. Bai euskaraz, bai sardoz, bai hemen, leku guztietan, eta hizkuntza guztietan. Ez da egin saiakerarik zuenean Sardinan horrelako zerbait? Badago. Baina gero falta zaiguna da eskola bat hori zabaltzeko, edatzeko edo... Eta badaukazue, ez dakit, kulturan, abeslariak, sortzaileak, idazleak, denetarik badago sardoz aritzen direnak eta? Bai, noski badaude, baina hala ere hori proportzionala da ere. Bitu zer gertatzen den hemen, sustatzen baldin baduzu hezkuntza bat, gero hezkuntzak dauka konsekuentzia batzuk. Eta konsekuentzia bat da musika, kultura, poesia, literatura, dana. Baina estandarrik gabe, eskolari gabe, ezin da, edo, zailagoa da, ez da? Eta geratzen da, gero eta txikiago eta mugatuta. Eta hori gertatzen da Sardinan eta sardorekin. Badaukazu esperantzarik? Bai. Zure aurpegiak asko esan dit, Bai, esperantza badakat, baina zaila ikusten dut, Bai, ikusten dut zaila, gainera politikatik edo gutik... Instituzioetatik badago aposturik deus ere. Ez, eta gainera, batzutan ikusten dugu hizkuntza bat muga bat bezala,
baina, bueno, nire ustez ez da horrela, aukera bat da, ez da, gure kultura zabaltzeko eta gure kultura saltzeko ere, ez da, hemen gertatzen da, adibidez, euskal kultura saltzen da, eta jendeak turismo erosten du. Bai. Hemengo kultura, diot, gastronomia, hizkuntza, literatura, jantziak edo... Bai. Osea, merkatu bat da ere, aparte, ez du nahi esan horregatik bakarrik, baina gero hori sortzen da beste mundu bat, hemen bizi dira bi mundu, ez da? Iruñan eta Nafarroan, eta Euskadin, eta Xuberoan, eta Iparraldean, bizi dira bi mundu, euskal mundua eta beste mundu bat. Hala da, Bai, hala da, eta jendeak ez du enteratzen, bapatean, ni konturatu naiz, adibidez, euskararekin baduzu beste mundu bat bapatean, eta euskararik gabe ez. Usten duzu, zehoze idatzita edoze hizkuntza arraro batean, eta zuk ez duzu ideiarik. Euskarak eman dizun mundu horretara joanen gara, Ritxi. Zuk esaten duzu mundu bat eman dizula, horretara joanen gara. Jarraituko dugu? Bai. Venga, pasu bat. Aldetara begira sentitu zingurua eta bertan dauden koloreak. Ritxi, zerbeza hartzen ari ginela, zerbeza hartu dugu, bai. Bai, ikusi dute. Bai. Komentatu diazu, AEKan zinenean, euskara ikasten ari zinenean, AEKan egotea zala konfort egoera batean egotea. Bai, badago adibidez jende askok egiten duena da AEKan ikasi eta AEKan hitz egin, edo AEKako jendearekin, AEKan eta AEKako jendearekin, eta ez dira hobetzen bere haien euskera, hori, bere konfort zonatik ez direlako ateratzen normalean. Zergatik ez dira ateratzen? Zergatik ez da jende hori ausartzen, hortik atera eta euskara ere gainontzeko eremuetan? Ez dakit, jende askok ez dira ausartzen, ez da ausartu kontuan agian batzutan bai, edo batzutan agian ez dutelako ezagutzen euskaldun bat, beste euskaldunak AEKetik kanpo, adibidez. Eta orduan, ikasten dugu edo ikasten dute hori bere euskera, baina oso mugatuta dago, ez da? Eta azkenean ez duzu hobetzen, ez duzulako beste jendearik, beste euskalkiak, beste azentuak edo espresioak entzuten. Eta orduan, hori nik uste dut garrantzi handia daukala hori zure konfort zonatik ateratzeak. Karo, ezberdina izanen da ere, zein den euskara ikastera bultzatu dituen arrazoia. Ze batzuk agian joaten dira, bere lan kontuengatik eskatzen zaiela, eta orduan nik ikasten duena eta punto. Baina gutxiengoa izanen da hori. Bai, gutxiengoa, eskerrak gutxiengoa. Badaude batzuek hori, nik behar dut B bat, nire plaza lortzeko, baina hori oso eta agian ez zait bat ere inporta, ez zait bat ere gustatzen hizkuntza, baina egiten dutela bakarrik hori, bere plaza lortzeko edo lan bat mantzentzeko edo hola. Eta jende asko egiten du, agian bere bikoteak euskalduna dela, eta batean, edo gertatzen zaren ni bezala zarautzen, mundu guztiak euskara hitz egiten, eta zugan, bueno, eta orduan, gaza, agian ikasi beharko dut. Bai, zeo zer egin behar dut da, bai, eta orduan jende asko ere edo gustatzen zaidalako, edo musikagatik ere, adibidez jende asko ez dakit, berritxarra gustatzen zait pilo bat, baina ez dakit ze kristo esaten duen, ez? Esaten du mutil horrek edo, bai. Eta orduan jende, zertzen dira horrexegatik ere, badago denetarik edo adibidez kuriositateagatik, eta normalean kuriositateak dutenak dira kanpotik etortzen diren, hemengo jendeak normalean ez dauka olako kuriositatea euskararekin, ez da? Badutean aparkatuta, eta agian kanpotik etortzen direnean,
zuk ikusten duzu hori beste mundu bat, ez da? Tabernak euskaldunak, dendak, erropak, kultura, musika, eta esaten duzu, eta hori zer da hori? Eta, bueno, hasten zara hori kuriositateagatik, eta gero ikasten duzu eta topatzen duzu hizkuntzarekin, euskararekin. Euskarak baditu gune batzuk esan dezagun, euskara kalean dago, baina euskara leku guztietan egon dadin, bertakoek euskara ezagutu beharko lukete gutxienez. Ez? Bai, ala ez. Zer egin beharko dugu? Ala ez, zergatik ala ez? Ezagutu esan dute, ez dute esan ja hitz egin, baizik eta ezagutu. Orain ere nik uste dut, bueno, ez dago leku guztietan, baina badago hemen Iruñean. Bai, badago Iruñean eta Nafarroa guztian, leku guztietan badago euskara. Eta hala ere, jende askok ez du ikusten edo ez du nahi ikusi. Ez du nahi ikusi. Orduan, ez dakit, nik uste dut da hezkuntzaren kontua, ez da, en plan, hasi... A ber, zu ez zaitugu gomidatu, mesedez, ja, listo. Hezkuntzaren kontua da, ez da? Osea, normalean jendeak dauka hori, beste ideia bat, eta gainera hemen beti euskara da, osea, euskara hitz egiten baldin baduzu, bildu, kale borroka, eta ez duzu en plan euskara hitz egiten eta... Bai, zalantzarik gabe gainera. Etiketak ditu euskarak? Bai, agian Euskadin ez da inbeste, baina hemen bai, Nafarroan bai. Gaude zuria eta beltza. Zuria eta beltza, besterik ez dago. Bai, zuri eta beltza. Egia da, egia da, nik ikusten dudana hori da. Baina Nafarroako hizkuntza da. Jode, Nafarroko hizkuntza, bai, hemen sortu zen, ez da? Osea, baina ale ere, ahaztu zitzaigu, edo ahaztu zaien, osea, ahaztu zaie eta bapatean ematen du hori, euskara hitz egiten badin baduzu edo euskararen munduan inbiltzen bazara, ja zara, ez dakit, Osea, badugu estereotipo indar bat holako kontuarekin, ez da? Bai. Eta hori oso txarra da, hizkuntza batentzako. Osea, oso txarra, eta nik uste dut gero eta gehiago sustatzen du euskarafobia eta hori. Eta hemen sekulako euskarafobia dugu. Bueno, orain udaletxean gure alkate maitearekin. Ez da nerea. Baina, ikusten dugu, osea, dana euskara, txarra, fuera. Eta pentsa, Sardiniako bate gainera hitz egiten badu, Sardiniako hori zer izanen da? Bueno, eskerrak ez du lertuko saio hori, osea, ez dugu arazorik zentzutan. Ritxi, nola animatuko dugu jendea euskara ikastera? Zeren zuk esan duzu euskarak mundu bat ireki duzula. Bai. Egia da hori? Bai. Egia da, eta gainera, nik uste dut beharrezkoa dela azkenean, ni bizi naiz hemen, ez da, Nafarroan. Eta hementxe baditugu bi hizkuntza, ez da? Eta orduan, nik ere, daukat, daukat hori sentitzen dut, nabaritzen dut hori ikasi behar duela, beharrezkoa dela, ez da? Hemengo kultura ulertzeko eta sozietatean sartzeko ere, ez dakit, sartzeko ez, baina, bai, ateak zabaltzen dizkizure, bai. Bai, zure ingurua ulertzeko beharrezkoa dela, eta ez da hain zaila. Euskarari gabe ezin da ulertu Nafarroa bera. Bai, ikusten dut baietz. Nafarroko kultura ezin duzu ulertu euskarari gabe. Nik uste dut behintzat, hori da nire iritzia. Eta gero hori jendea, ostia, eta etzara hemengoa eta euskara hitz egiten duzu, eta nola da posible, eta jendeak ikasten du txino. Eta ez ditu agian, txino ikasten baldin baduzu. Superguai zara orduan, Bai, superguai del Paraguay. Superguai zara eta gainera asko zailagoa da. Zuk
ez duzulako kontaminazioa txinoarekin, baina hemen euskararekin, euskaraleku guztietan dago. Eta aukerak asko dituzu. Osea, irakurtzeko, hitz egiteko, erosteko, euskara kontsumitzeko. Ritxik eman dizue gomendioa. Txinatarra ikasi dezakezuela, ingelesare bai, italiare bai, Ritxik erakutsiko dizue gainera. Baina euskara ikasi beharra dagoela, ezta? Bai, euskara ere. Ikasi, hitz egin, erabili, maitatu, dena egin dezakegu. Erabili, nik bezala, akats pilo bat egin, lasai, hizkuntza guztietan gertatzen da, ez da? Eta gero ja, euskaldun berri hitza, hori sekulako amorru ematen dit. Gorrotu duzu hitz hori. Bai, gorrotzen dut, bai. Egia da, ez dela existitzen beste hizkuntzatan. Nik hitz egiten dut inglesez. Eta naiz English berri. Ja. English new, txiko, bai. Edo naiz castellano nuevo. Eta nik hitz egiten dut gazteleraz, eta listo. Baina ez dago horako diferentzia, ez da? Eta euskara gertatzen da hori. Eta nik uste dut txarra dela hori hizkuntza sustatzeko eta jendeak atzera... Baina euskaldun berri, euskaldun zar, Euskaldun berri eta euskaldun zar da adinaren kontua, eta listo. Euskaldun zar da... Bai, 80 urtekin zara euskaldun zar. Eta ni euskaldun zarra orduan. Ez, euskaldun berria naiz. Zentzu ezberdin batean. Eske... Oin arte nekien, diot, nire ustez... Beste zentzua. Bai. Bale, esan diazu gorrotu duzun hitza. Bai, baina orain galdetuko dizut, gehien maite duzun hitza zein den, edo espresioa, edo esaldia, edo nahi duzuna. Bai, hitz bat daukat. Bai, baduzu? Bai, harremana. Harremana? Bai, gustatzen zait, hori nondik ateratzen da, ez da? Hartu eta eman. Egia da. Eta, iruditzen zait politia dela, ez da? Da, definitzen da hitzaren zentzua. Hartu eta eman. Esanaiarengatik gustoko duzu. Hitza, esanaia bera oso gustoko duzu. Asko esaten duelako ere, bizitzan, bizitza osoan zehar. Bizitza osoan, hartu eta eman. Hitz garrantzitsu bat da, ez da? Azkenean, harremanekin bizitzen gara, dana da harreman bat, Eta hori nondik ateratzen da, bitxia, baina zentzu polit batean iruditzen zai. Denei eskatzen diet nunbaiten idaztea, begira non gauden, hemen ez daukagu non idatzi. Eta gaur ez dut ekarri nire super txatxi guai agenda. Agenda, bale. Orduan eskatuko dizut baduzu nire zenbakia. Bai. WhatsAppez bidaliko iazu? Bai. Ze gustatzen zait gonbidatu guztien hitz gogoko hori gordetzea. Bidaliko dizut orain txabertan? Importaz bat zaizu, bai? Bale? Bale. Eta nire telefonoan geldituko da gordea. Bale. Irekiko ditugu batera ateak, margotuko ditugu kolore berriak, horri zuri batetik ipuine derrenak. Irekiko ditugu batera ateak, oi hartzunak ekarri ditzala erantzunak, taukera berriak. Irratsaio bat egin behar duzu, euskaraz. Eguzki irratian hariko zara? Bai, lotu genuen programa, eta hasiko gara aurrian. Bale. Eta, egingo dugu hiru pertsonaren artean. Zer gautza da? Euskal folklore elkarte bat da, eta hemen ez dugu agarri dantza egiten. Egiten ditugu hainbat ariketa, bai sozialak, bai kulturalak, badago talde bat, ikerketa lanetan dabilena, eta orduan, Taukera berria